Kaixo egunon eta ongi etorri beste saio berri batera. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Unai Zabaleta, madrekora jelkarteko kidea, eta bestetik Izai Bujanda, Ela sindikatukoa. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaurko egunean, baina mila bederatzi eta lauan, Maria Zambrano filosofo eta entxailista jaio zen, Belez Malagan. Mila bederatziun eta mabosteko apirilaren hogeita bian, indar Alemaniarrek lehen aldiz erabilizuten klorozko gaza gudazelaian, bos mila hildako baino gehiago utzi zituztelarik. Gaurko egunean, baina mila bederatziun eta lauro gehieta malauan, Richard M. Nixon estatu batuer politikaria hil egin zen. Amerikako estatu batuetako hogeita mazazpigarren presidentea izan dakoa, mila bederatziun eta iruro bederatzitik, mila bederatziun eta iruro gehieta 2008ko apirilaren hogeita bian, Sirian eunka milaka pertsona kalera atera ziren diktaduraren amaiera aldarrikatzeko. Estatuaren indarrek jenderiaren aurka tiro egin eta laurogei pertsona baino gehiago hil zituztelarik. Ikus orain gaurko lerroburuak. zaindu zeure burua oinarrizko osasun laguntza aurrera lemapean manifestazio ditu du Nafarroko osasun plataformak maiatzaren ama bosterako. Borroka sindikala delitua ez dela aldarrikatzeko manifestazio egingo da larun batean arratsaldeko bortzetan iruñeko baluarte plazatik abiatutan. Norabide aldaketa baten alde zaintza lana bizitza herrial emapean hainbat ekitaldi antolatu ditu maiatzak bata langilegunaren arira lab sindikatuak baztan bidaso aldean. Nafarroko gobernoko geita malauka kotx bederatzi milioirekin finantzatuko du Nafarroko Unibertsitate Publikoko osasun zientzien eraikin berria. Nafarroko gobernoa doz dago behi ustiategiak handitzeko luzamenduarekin. Ziriza konseilariak olaibarko, odietako, anueko eta lantzeko alkatei togeita bat ARPD nazionalaren bigarren zatiko obren berri eman die. Udalak iruñan lan egiten duten entitatei irureunta berrogei mila euroko diru laguntzak emateko deialdi egin du gizarte ekintzako proiektuak egin ditzaten desgaitasun mendekotasun eta gizartaratze arloetan. Ijito etniako ikasleak komunitate honetako ikasleak eskolatzera animatzen dituen kanpainaren protagonistak dira. Iruñako udalak eta Nafarroko antzerki eskola gaztelaniaz zein euskarazko aurrendako antzerki testuen hogeita margarren lehiaketarako deia egin duten entalaro gehitabi koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean, Nafarra gutienez koronavirusaren aukako txerto dosi bat eman dio jap, eunta gehi mila personari amasei urtetik gorakoen lauti bati. Pasagaitezen orain, azte honetako agendaren berri ematera. Gaur, Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko seietatik zazpietara Xavier Flamarike ipuin kontalaria arituko da. Arratxaldeko zazpietatik zortzietara oroi mina loretan bideoaren proiektzioa izango da katakraken. Ostiralean berriz, arratsaldeko lauretan magia eta hierra izango da antxoan, antxoango kulturatzen zentroan. Lehen ezkuntzako, irugarren eta laugarren maiauk aurrentzat. Bostetatik seietara, sormen eta egongo da uarteko plazaldean. Sortu zure libreta eta horri markatzaila deiturikoa. Bost eta erdietatik sei eta herrietara, txantreako liburutegian tegian musa zifusa zipuin kontaleriak arituko dira. Bost eta erdietatik sei eta herrietara ere, sanduzelaiko iparralde institutoko kiroldegian popi eta zarratrako paiazoak arituko dira. Eta azkenik, seiretatik zazpietara, antsoaingo antzokian, bi urte, lau iabete eta egun bat dokumentala proiektatuko da. Larun batean, goizeko amaiketatik ordu batetara, iturramako zibiboksean sormen lantegia izango da, sei eta amaika urte arteko aurrentzat. Goizeko amabietan berriz, uarteko kulturetxean ilargiaren atzean deituriko aurrentzako antzerkia antzestuko da, malaspulgaz kompainaren eskutik. Amabietatik ordu batetara, txil mafia eta Benjarten jarten kontzertua izango da katakraken. Eta ratxaldean, bostetatik seiretara berriz, aurrentzako antzerkia antzestuko da berriozarko entzunaretuan bost urte arteko aurrentzat igandean, Euskaldunon biltokitik menditxangoa eta bunkerretara bisita egongo dira. goizeko amabieta erdietatik ordu batak eta erdietara. Izen ematea WhatsApp bidez egin behar da, sei bederatzi bederatzi, sei bat, hogeita bat, hogeita lau zenbakira. Eta prezioa amabi eurokoa da. Azkenik, igandean ere, Maria eta Gaieta Fabrikan zerkia izango da arratsaldeko seietatik zazpietara burlatako kulturetxean. Seietatik zazpietara ere, aurrentzako zinema egongo da Euskaldunan biltokian, nur eta eren zugearen temploa filma proiektatuko delarik. <mulik> Ikus ditzagun orain, gaurko egunkarietako azalak. Diario de notiziasen arabera, osasun ministeritzako hartaraziduna nafarroan egoera aula dela. Kutsatzen euneko irurogeita irua etxeetan gertatzen delarik. Eunetan laurogeita geita amase ikasuetatik euneta hogeita bost etxeetan egindako bileretan izan dira, Gainera, Nafarroara 2000 eta berrogeita mar dosi iritsi dira, jantzenen monodosi txertotik, irurogeita mar eta irurogeita emeretzi urte bitarteko taldearen tzat. Bestalde, Balentziaren aurkako garaipenari esker osasunak ziurtatuta dauka irautea. Horretaz gain, landamen prez dago polo berrirako, diseinua, teknologia eta ekipamendua berritzen dituelarik. Hemezortzi milioi kotxe baino gehiago fabrikatuta, Volkswagenen utilitarioa bat dator etorkizun elektrikoaren estetikarekin. Eta beste, alde batetik, iruñak egaldi zuzenak izango ditu Ibiza, Menorka eta Mallorkara. Horretaz aparte, Nafarroak uste du neurriekin jarraitu alko duela maiatzaren bederatzitik aratago. San Ferminien inguruan, hartundok ezinezkoa ikusten du uda honetan festa jendetsuak egotea. Diario de Navarrak dioenez, osasunak Valentzia garaitu du, taldearen partida, partidarik onena izan delarik, eta horrela zortzigarren postuan kokatzen da, Bestalde, osasun zailak ezinezkoa ikusten dugu da honetan festa patronalako ospatzea. Gobernu foralak uste du txertaketa eta trantsizio garaia izango dela. Horretaz, gain, beste bi hildako izan dira Nafarroan, berrogeita mala urteko emakume bat eta irurogeita mabost urteko gizon bat. Gainera, Nafarroak jansen txertoa ere biliko du irurogeita mar eta irurogeita urte bi artekoekin. Beste alde batetik, landamenek aurreik usten du berrogei mila poloeko iztea urte honetan. Eta azkenik, iruñak egaldi zuzenak izango ditu balearretara. Astero, bi egaldi egongo dira, Ibiza, Menorka eta Mallorkara. Gararen azalak dio, ego euskal herria lehenetarikoen artean dagoela COVID-aren ondoriozko eriotzei dagokienez. Mila biztanleko eriotza tasa planetako altuenetarikoa da, soilik ama herrialde gainditzen dutelarik. Pasaden astean, berrogeita pertsona zendu ziren eta bizi esperantzak behera egiten du. Bestalde, arrera instituzioei eskatu die endaiako muga rasista ireki dezaten, gazte eritreo baten eriotzaren ondoren. Horreta zain, atzo, ikamak pandemiak ikaslen egoera larriagotu duela salatu zuen, egue euskal herriko hiri eta herrietan egindako mobilizazioetan. Gainera, EH Bilduk Espainiako gobernuan lehiatu du bardei buruzko erreferenduma egitera. Bardeetako tiro poligonoaren jarraipenari buruz, Espainiar defensa ministroak egindako defentsaren ostean, Belpozuetak ministroa aleiatu zuen Nafar biztanleriaren artean erreferendun bat egiteko. Bestetik, George Floyden epaiketaren emaitzak familiari arnasa hartzen utzi eta inflexio puntu historikoa suposatu du. Azkenik, uefa esan du ekainean bilbonez dela UEFA partidari jokatuko. Berriaren arabera, Bruselak 2000 eta berrogeita marrerako ezarri du karbono neutraltasuna lortzeko epea. Europako batzordeak legez ezarri du klima larrialdiari aurregiteko neurria. Eta estatukideek ez dute bakarka derrigor bete beharko, Europar batasunak orokorrean baizik. Beste alde batetik, irungo harrera sareak jaurlaritzari eskatu dio hilaren emezortzian hilda agertu zen eritreako gaztearen kasua argi dezaten, migratzaileak hartatzeko neurri gehiago eskatuz. Horretaz gain, langile publikoak grebara deitu dituzte gaur Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gainera, ikamataldeak atzo protesta egin zuen. Bestetik, epaiak aske utzi ditu Espainiako poliziak Nafarroan atxilotu dituen labeko boskide. Horretaz aparte, ego Euskal Herrian covid virusaren mila eun laurogeita emezortzi kasu atzeman dituzte egun bakarrean. Eta azkendik, Mohamed Limamek, fronte polisarioaren ordezkaria Euskal Autonomia Erkidegoan, esan du marokok dronekin erasu dituela, ez delako gai lurrez egiteko. Euskal Herria irratiak, bere aldetik, azalean esaten du koronavirus kasu berriak euneko zei direla aste honetan eun eta geitabi, kasu berri atzen mandirelarik. Aurreko gunerekin alderatuta amalau gutxiago dira, eta aurreko azteko egun berarekin alderatuta berriz sei gutxiago. Bestalde, Josu Lariz erbesteratuaren inguruko oroi minaloretan dokumentala estrenatuko dute gaur katakraken arratsaldeko zazpietan. Uruguaira exiliatu zen Josu Lariz iriondoren inguruko dokumentala da oroi minaloretan, haren oroi minak eta bizipenak erakusten dituelarik. Eta azkenik, D ereduak bizikidetzan dakartzan onurak azpimarratu ditu Euskal Gintzak. Hemendik eta aste batzuetara irekiko da Nafarroan matrikulazio kanpaina. Eta elkarren arteko errespetuan eta bizikidetzan oinarritutako gizartea helburu, euskarazko de ereduak norbanako zein komunitatean dakartzan onurak azpimarratu izan dituzte bertaratu diren eragileek. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldia gaur ez hasiko dugu eguna. Atzo ez bezala, gaur goizean odeiak ugari izango dira, eta orduan hanemenka zaparrada txiki batzuk bota ditzake, batez ere barne aldean. Arratxaldean eta gauean berriz garbitzera egingo du. Ego ekialdeko aizea ibiliko da eta aizeguneetan traba egingo du. Kostaldean brisa ibiliko da arratxaldean. Temperatura maksimoak gutxi goko dira ipari xuri aldean eta gainerako tokietan apur bat jaitsiko dira. Ostiralean berriz, eguraldiak egonkortzera egingo du eta temperatura igo egingo da. Zerua garbi xamar egongo da. Arratxaldean eta gauean erdi mailako odeiak eta goio odeiak abertuko direlarik. Hala ere, eguzkeari ez diote trabandirik egingo. Egoeki aldeko aizea ebiliko da eta aizegunetan zakar joko du. Temperatura maksimoak igo egingo dira, batez ere ipari aldean. Bertan, temperatura hogeita eta hogeita gradu artekoa izango delarik. Barnealdean berriz, zertxo baita izango dira, Heme sorti eta hogei gradu ingurukoak. Kaixo egunon gaurkoan unai zabaletarekin gaude, kaixo unai. Eso. Madre Goraje GKeko kidea zara, eta e, gaurkoan hezkuntzaren aldeko munduko ekintza asteari buruz hitz egitera etorri zara, ezta? Da? E, datorren astean Iruinan zenbait ekimen antolatuko dituzue eta beraz e, asteko ikusleok dezaten e, nahiko nukea azaltzea ea hezkuntzaren aldeko e, ekintza aste hori zer den, zertan datzan. Bai, ba hori erantzun oso luzea da, naziarteko kanpaina bat dugu 124 mm -hmm. herrialdetan lantzen dena azken finean ezkuntzen aldeko mundu kanpainan barnean dagoena. Orduan, mm -hmm. ekimen hau, bada, ezkuntzaren aldeko munduko ekintza astea, izen ez, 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 ez luze hori, astea azte horretan bukatzen da, eta datorren astea dugu, apirilaren azkeneko astea. Mm -hmm. Eta orduan egiten duguna da edo gure helburua bada ezkuntzaren aldeko aldarikapena egin. Orduan, mm -hmm. ea gen da hogei hogeita marraren barruan, E, garapineron korrerako helburuen artean laugarrena lantzen dugu. Laugarrena ziren da ezkuntzaren e, esku, e, eskubidea. Ezkuntza uh -huh. inklusiboa, ekitatiboa eta kalitatezkoa. Uh -huh. Orduan e, hori da lantzen duguna e, aste honetan e, nazio artean. Baina gero, Nafarroan ere e, egiten duguna da e, urtero, edo, edo ikastu urtero, egiten duguna da e, ikastetxekin e, kontu hau lan du, orduan. Uh -huh. E, eh, azken finean guk egite dugu, baitugu, itugu iru oinarri edo iru zutabe, badira dira, mobilizazioa eta eta eragin politikoa. Horrela labur azaldua. Eta <hazien> zein erakundek edo parte hartzen duzu e, e aste honetan irunean? Ba, Asoziazion Madre Koraje alde batetik, Fundazio e, Fundazion Fabre Estetik eta Fisk Navarra ere. Azken zinean, koalizioa 2017 mazazpitik, eramaten ari da hemen Nafarroan e, kampaina hau, Nafarroako gobernuaren dirustapenarekin, oso garantitxoa esatea, ez azken zinean diru hori gabe ez zingoltzateke aurrera eraman hor ekimen bat. Aurretik alboanek eramaten zuen, okerrez banago, 2000 bostetik, uh -huh. e, eta bueno, egin, egin duguna da gutxinaka gutxinaka gure influenzia edo edatu e, ikastetxeen artean. Aurten, ari gara lan egiten, berrogeita bost ikastetxe inguru, Nafarro zoan, e, zehar sentsibilizazio hori egiten, baina baita ere mobilizazioetara eta eragin politikora e, gomidatuz. Beraz, zehatzmehatz zertan datza estuen lanak? Ikastetxeekin lan egiten duzue, ekimenak eta edo nola doa? Bai, hori zera, azen zinean beti esaten du nola ba, ekimen bat, naziartekoa, baina, baina zehazkia zalduta eta eta hiendeak ulertzeko egiten ditugun hiru zutabe horiek, sentsibilizazioa, mobilizazioa eta eragin politikoa, azken finean badira, gengoa sentsibilizazioa niretzat garrantzitsuena, e ikastetxeekin lan egiten dugu unitate, ba, unitate didaktiko batzuk e, eskainiz. Orduan mm -hmm. guk sortzen ditugu unitate didaktiko batzuk gero Espainia mailan e, lantzen direnak, gazteraniaz, bai euskeraz, bai galegoz, bai katalanez, e, eta bai ingileraz ere eta egiten dituguna egiten duguna da, eh, didaktiko hiekin dinamika batzuk sortu hezkuntzaren eskubidea lantzeko, horrela ikasleak sentilzatzeko. Mm -hmm. Orduan e, unitate, unitate didaktiko horiek eskuara dituzte ikastetxe guztiek, egia esan, ze azken fina badago web horri alde batean, mil milionez de bozez web horri aldean. E, eta, eta egiten duguna da, unzat didatiko horiekin irakasleak formatu, beraiek gero ikasleekin e, lantzeko. Orduan, lehen egiten geruen zen e, klasera sartu ez, ba, zuk etortzen zinen, goberuzkan bukara kunde batetik, ega iso, hanei unain un eduztu eta zatu hartu zuet txapa, eta gero desagertuko nez, eta nik zere ez duzu egin jakingo gaio buruz. En, eta orain egiten duguna da, ja zeharkako eskuntza baten alde, ba, egiten duguna da ik, irakasleak formatu, beraiek, beraien ikasleekin, zerten finean, dituzte eta denbora gaiago amate dute beraiekin, zuzenean gaiak e, eh, lan duz. hori da, gure lanaren alde potoloena. Guntzen mm -hmm. didaktikoak sortu eta ikastetxeekin kontaktuan, eh, jarri azken ikastetxe gehienak urtero, E, eh, berri dute, ez, konpromisua eta berriroaren nahi dituzte entzatea didatikoa du, nahiko ongi balora, baloratzen dituztenako. Azken finean, e, bereik zaten dutenez, ba, batzutan ezkutu jaskinik e, ezkuntza eskubidea lan du lantzeko asmoa daukat, baina ez ditut materialik. Eta zurek mm. zaitean materialak e, eginak. Beraz, nola integratu egiten duzu hori e, ikastetxeetan, eta? Hori itxe da, bai. Zantzan. Azken finean, zenbait kastetxek, ja, zuzendaritzatik eh, agintzen edo, edo, mm -hmm. edo, hori lantzeko, ez unitate didaktikoak ikaste irakaste guztiak lantzeko. Beste batzuk bada irakasle bat oso motivatua dagoena eta ez dago nik nire klasearekin egingo dut tutoretzetan edo erlijio eta adibidez, mm -hmm. e, da orokorrean lantzen den egaian. E, e Horia ja, sentsibilizazioa oso garrantzitsua, baina baita ere mobilizazioa uste dugu e, bere bere garrantzitsua bere garrantzia duela. Azken finean sentsibilizatu bar ditugu ikasleak, herritarrak orokorrean, baina baita ere ikasle horiek beraien hezkuntzarako eskubidea aldarrikatzeko ere En, en, gaitasunak el, sortu behar dituzte, dolortu behar dituzte. Horretarako egiten duguna da, urtero, tuteran bai iruñan egiten dugu pare bat ekitaldi nagusi, mm -hmm. eta ekitaldi nagusi horietan irureun, bosteun, inguru ikasle ere biltzen ditugu. Noski aurten, COVID kontu honekin right. ezin da, eta eta egin behar duguna mobilizazio horietan, bada, esan ez dukere galtu duzuna lehenago, bada, em, tuteran kastel rizara egin behar dugu nolaiteko ekitaldi bat, irakasle bat eta ikasle bat e, ikastetxeko mm -hmm. e, bilduz, eta gero e, Iruñean, parlamentuan, e, mizikloan, Nafarroko parlamentuan, egin behar duguna da, e, ideia berdina, ikas, irakasle bat, ikasle batekin e, e, ikastetxeko mm -hmm. e, bertan bilduz, eta, eta bueno, adieraziz, zerraitik dena ingarrantzitsua, beraien eitzetan, Eh, ezkuntzaren eskubidea bermatzea. Uhum. Eta zera unai, zein beharren eh, aurka edo edo zein beharren aurrean sortu zen eh, nazioarteko aste hau? Ba, azken zinean eh, ezkuntzaren eskubidea bermatzea, oraindik ez da, berme hori ez da orendik lortu, ez mundu eh, zehar, batzutan baita ez da Nafarroan ere, kontako izu dut zema eta orain, Orduan, horren eh, ondorioz, ba, basortu zen horrelako ekimena, eh, kampaina hau. Azken zinean, zuke datuak emateko pandemia horretik berreunda berrogeita mazortziok erretan milioi e, pertsona zeuden eskolatu gabe mundu osoan zehar. Pand pandemiarekin bat, mila bosteun milioi izan dira. Azken zinean horregatik gure aur, aurtengo kanpaina deitzen da mila milioi haotx, mila bosteun milioi pertson horiei haotxa eman mm -hmm. nahi diegulako. Orduan, e, azken zinean e, hori bada e, krisi oso bat, ezkuntzarako, ondorio oso larriak izan beharrituenak, bai, bai sozialki, bai ekonomikoki, bai kulturalki, bueno. Neretarik, orduan, horregatik, e, ba sortu zen kampaina Ule, go, pertsona, pertsona, eskolatze hori lortzeko, e, baina baita ere, orain pandemian eta gero, ba, ba hori e, indartuz. Eta hori da, azken zinean, e, gure edo, el, gure burua edo. <hazitzen> E, horren arira, irugarren zutabea edo oinarria, eragin politikoa oso garantizoa dela uste dugu, atzo la, e, lan saio batean parlamentuan, baita ere berri horret e, jongo gara parlamentura ekitaldi honetara. E, beti gombidatzei dugu politikariak, azken finean, pentsatzen dugu, e, ezkuntzaren munduko e, kampaina, ezkuntzaren aldeko munduko hau, azken finean, pentsatzen duena edo, edo ideia nagusia da, e, finantziazioa lortu behar dela eta bermatu behar dela. Ze intentzioak izaten ahal ditugu, baina hala ere, finantziazioa atzetik ez badator, ezkuntzaren eskubida ez da inoiz deormatu behar. Orduan oso garrantzitsua da gurentzago, bai, herritarrak sentzibiltzatzea, bai, haiek txikitatik mobilizatzeko gaitasunak lortzea, baina baita eragin politiko bat lortzea, gero politikariek erabakiak hartzerakoan, edo hartzerako orduan, ba, ba ezkuntza kontuan izateko. Zera, esan berri dazu, askotan ematen du, ezkuntza eh, falta edo bakarrik eh, garatu gabeko herri eta dagoela. Esan berri idazu, Nafarroan ere gertatu egiten dela. Nolakoa Baia. da egoera hori Nafarroan gaur egun. Bai, azultuko dizu, nik egiten du da, ik ikastetxe hori eta bost baino gehiago, azken ikastetxe guzti mm hauekin -hmm. biltzen naiz, eta, bueno, ba, osendarekin, azaltzen diot, ba, urte nola egin eh? bardu e gara, ekustei tutu izatzi diatikoak, zinden gaia, urte gara gantzen, eh, sozioemozionala, eta, eta gure leloa da mila milioi hau, bueno, nik azaltzen dut guzti hau. Eta ikastetxeetara gerturatzerakoan, e, nik hau ez nekien, baina esan diat ez askok eta irakasle askok, pandemian zehar e, irakasle askok ez zutela wifi konexioa etxean, edo zutela horrena edo tabletik, edo baitaren ere nahiz eta izan, urasoek ez eukaten gaitasunak beraiek e, bueno, ikasleak claro. edo laguntzeko. Orduan horregatik nahiz eta hezkuntzaren eskubira hemen bermatua uh -huh. egon, mm publikoetan e, Chromebookak eta gober, Nafarroko gobernuak e, uh -huh. eman zituen, baina gero interneteko konexioak bai, duzu, edo gurasoek e, aukerak aukera dute hori erabiltzeko ez, da lako, ez dakitelako, uh -huh. ba, ba ez da, ez da bermatu e, horrelako eskuntzarako e, eskubida. Hala ere, noski ez da esan behar Nafarroko gobernuak ez duela horren aldelan egiten, uh -huh baina bai egia da, oraindik asko dagoela lan egiteko eta askotan pentsatu dugu garatu gabeko errealdetan gertatzen no, dira horlako gauzak, baina gero bazoaz zeinba zeinbait herritara ez, ez dut esango izena esken hmm. fian, esan diaten niri ba, peti komiten, ez? Bye. Baina bazoaz herri, batera eta ez eske que, guri au, hau, hau esaten duzuena gertatzen zaigu, gertatu zaigu. Ez dela oso joan behar bat ikusteko. Naiz no. eta gatu galko herrialdeko egoera, herrialdetako egoera, asko zere larriagoa izan, bai, noski, bai. eta hori ere jakin bat dugu, eta hori ere lantzen dugu kanpaina, baina batzuetan ere, kontuan hartu bat hart dugu, ez garela oso urrun joan behar horrelako erlaitateak e, aurkitzeko. <laughs> eta zera, e, unai, zer suposatzen dio jendeak ikusle gukulertzeko honen garrantzia pertsona bati ezkuntzarik ez, e, ez jasotzea? Bazken finean, pertsona bat ezkuntza ez jasotzen badu, herrialde osoaren, garapenaren aurkadoa. <laughs> Bazken finean, agenda hogei hogeita eta honek baditu emede amazazpi garapen ironkorrerako helburu eta gure ustez, laugarrena, ezkuntzarena da e, eh, gakoa. Zer, finean, mm horren -hmm. bidez edo, edo tresna horren bidez, ba, beste guztiak lortzen aldira. Ordan horregatik garapenerako bai pertsonala, bai soziala, e, bai herrialdeena, bai mundiala, orokorrean oso garrantzioa da ezkuntza. Adibidez, e, garapen ironkorrerako helburuen artean, irugarrena, e, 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 osasunarena, Bai, oso garrantzitsua da ere, e, pertsonak ongi ez zitua egoteak e, osasunaren alde e, joateko, baina baita ere, 5.ena adibidez, e, genero indar e, genero ingurukoa, e, ere oso garrantzitsua da ezguntza bermatzea. Ze adibidez, neskak eta eta emakumeak dira ezkuntzaren eskubidea pairatzen duten edo arazo hori pairatzen duten e, e, gehiengoa. Horri buruz galditu behar zigun ere. Mm. Egoera hori, e, bai, osea asko ere gehiago dira ezkuntzaren e, arloan eskubiderik ez duten emakumeak gizonak baino. Bai, noski badira. E, lan oso gogorra izan da emakumeak mm hezkuntzaren -hmm. zenbait ezkuntzaren barnean sartzea, oraindik ez ez lortu baina ba, ba edo mundu oso zehar ba zegon nola aurrerapena. Orain Covida eta gero emakumeak berriro ere eta neskak berriro ere etxeetara e, bidali edo dira, eta gizonezkoen hezkuntza ba balentas bezala ematen ari da zenbait herrietan. Uh -huh. Orduan noski genero berdintasuna hori ikasteko lortzeko lortear dago baita ere gure huntzate didaktikoetan eta egiten dugun lan e, guztietan zeharkakoa da genero perspektiba, honen ningeraren ere hitz egiten dugu eta oso garrantzitsua da guretzat azken finean e, egoera hori edo errealitate hori ba, ba ere erakusteko eta gure ikasleria ez, Nafarroko ikasleria ere jakin dezan uh -huh. ba, emakumeen en, eskubira edo eskuntzarako eskubidea asko zer ezaiagoa dela no, gaur egun bermatzea, gizonezkoena baino. Eta zera unai, e, arazonen jatorria, non dago. Zein da ezkuntza eskubide bezala ez errekonozitzearen edo herrialde askotan pertsona askok eta askok hezkuntza izatearen jatorria. Mm -hmm. Ba, zenpian ezkuntza gure ustez, eh, herrialdek edo estatuek e, bermatu behar dute mm -hmm. eta estatu askok ez dute baliabiderik eta dituzten baliabideak, pues, badoazte beste kontutara askotan eh ba esku pribatuetara. Mm -hmm. Orduan, horegatik, eguk uste dugu arazoa dela zenpian finantziazioa Zer, finantzatzen bada, dirua badago, edozein, edozeltarako edo funtzionatzen du. Orduan, e, gure ideia da, herrialde guztietan, lehentasunen artean, hezkuntza izatea. Ban, zuke galtzen zuna, zein da arazoa, bazen finean, e, baliabideak, ba, murriztuak dira, edo murriztu egiak, edo oso txikiak dira, gaur egun, eta gure helburuen Garrantzitsuenetarikoaz bada garrantzitsuena da herrialde guztietan hezkuntzarako finantziazioa bareagotzea. Ba, eranditzea. Eh, bilatzen duzuen finantziazio hori, e, gobernuen instituzioen partetik dator edo eh, banakoek ere kolaboratu aldute. Ba, berez ez dugu inoiz banakoen e, mm -hmm. dirua eskatzen, beti bagoaz eh eragin politiko era, hori da. Eragin horren arira beti goaz eh, gobernuetara ba, ba gure aldarrikapenekin. Adibide moduan badugu dugu manifesto politiko bat eta manifesto hori irakuriko dugu parlamentuan datorren hastean astean eh, eskakizun batzuekin eta gainera ikasleak eh, izango dira e, eh, ba, irakurtzen dutenak ikasleen ahotsa, ez, parlamentuan ere eh, ba, ba datzeko. Zer honai, esan zu, pandemiarekin pizka bat eh, gauzat gauza okerrera joan dela, baina pandemia baino lehen, e, eh, pandemia baino lehen, bertar arte egin egindako lanaren ondorioz hezkuntzaren eh, egoera internazionala opera eh, joan zela nabaritu zen duten. Bai, e, nire ustez, bai, azken zinean e, aurrerapen pila bat e, egon dira azkeneko urteetan. Uh -huh. e, batez ere emakumezkoen edo bai. egoera e, ikusiz, baina naiz eta hobekuntza horiek e, nabariak izan, berriro ere oraintxoetan guztiz atzera botatu gara. Badakigu pandemiak izan duela e, impacto oso larri bat ekonomian eta orokorrean denok dakigu, baina ezkuntzan izan da super, super larria. Dat, esan manituan datuak, berreunda mazortzi milioitik, mila bosteun milioietara. Noski herrialde aberatzenetan izan dugu aukera berriro ere e, eskolak e, e, iregitzeko, baina gaur mm -hmm. egun, no, e, 2008 batean, oraindik e, zenbait herrialdeetan e, ikastetxe guztiak ez daude ez daude irekita. Orduan mm -hmm. oraindik naiz eta hobekuntza eta aurrerapen pila bat izan, eh, aurtengo edo oraingo egoera nahiko larria dugu. <laughs> e, bueno, datorren astean egin dituzuen e, ekimenei bueltatu, ikusloei gogorarazi nahi badiezu badiz, e, berriz ere zer egingo duzuen e, datorren astean, zertan datzan egingo duzuen e, ekimenak? Bai. Azkenean, e, ikus lehen guk esaten genuen beti ekimendetara jendeak gerturatzeko aukera zuela. Haurtenez, <laughs> e, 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 badugu aforo limite hori, mm -hmm. orduan ezin dugu. Egingo duguna, tuteran oste gunean, ogeita geratzean, mm -hmm. eta irunean, ogeita marrean. Tuteran, kastelruiz eraikinean, E, bilduko ditugu bai badator alkatea eta bueno, ba, ba, badator zenbait politikari ere bilduko, bilduko, ditugu tuterako ikastetxe batzuk, baita ere mm -hmm. Algia ikastola dator eta bueno, bereiak azalduko dute zer gaitik den hain esan, lehen esan dudana ezkuntzaren eskubida eta gero berdina edo formatu berbera edo antzekoa izango da urrengo egunean e, parlamentuan, Nafarroako mm -hmm. bueno, Nafaroko parlamentuan bertan parlamentari batzuk ere e, hartuko dute parte, baita ere iruniko eskuntza zinegotzia eta zenbait, e, zenbait beste pertsonei politiko. Eta bertan egingo duguna da izan da berdina, bederatzi ikastetxe ditugu, e, eta baita ere esan behar dago oso anitzak direlak, badugu mm -hmm. El Molino, eskuntza espesialarekin, oh, bai, bai. badugu ere unate euskerazkoa, badugu adibidez jesuitinas ere, mm -hmm. kontzertatua, e, baitugu zenbait ikastetxe edo e, e, ezkuntza munduko ekintzaste hau lantzen dutenak eta eta oso egiazan oso hitzak direnak mm -hmm. eta niztasun hori baita ere aldea dugu adibidez ezkuntza formaleko erakunde bat. Mm -hmm. Orduan, bueno, ba, ba hori ere e, e, erakusteko gogoa dugu. Orduan hori da zingo duguna. Konbidatu ditugu ja, dena dugu prest. Ba, koitzeko irakasle eta ikasle bat ere kasunetan, ez da? Hori zera, kasunetan ere. Zan digute batzeko agian, bat bakarrik eta irakasarekin, pues, zango dela <laughs> pizkoa, lotxango dira, <la>, baina <laughs> Baina, bueno, nire uste ez ongi hau Seguro, ondo joan Eta zer hau nahi, ja, bukatzeko, bueno, elkarrizketaren amaieran, elkarrizketatu guztiei aukera ematen diegu e, eh, mezu libre bat ikusleoi emateko, uh -huh. beraz, hemen e, eh, usten ditut zure aukera sanay, duzu nori, esan nahi duzun hori esan dugu. Bueno, ba, aurkitzen ala gaituztela samenabarra arroba uh -huh. eh, elbidean batez ere ikastetxeak, irakasle bat bazara, bat dakit, kamarari begiratu behar dira baina... Bai, nahi bau Kamarari bai. ikas, irakasle bat bazara, zara, ba, jakin ezazu, baduzula e, eh, milmillonesdegoces.com web horri alde horretan, baduzuela eh, material, baitu materialak, e, eh, samenabarra eh, ere aurkitzen alditu zue, bertan informazio guztia ematen aldizue, e, aldizue eh, baina eh, baita ere Herri, herritarentzako erri, garrantzitsua, oso garrantzitsua, eh, kontzientzia hori hartzea, ez? Ezkuntza eskubidea ez dugula bermatu mundu osoan zehar, orainik Nafarroan ere badugula lana egiteko eta eta hori, ez? Ba, ba hori ere garrantzia, horri ere garantzia emateko. Ba, unai, mila esker elkarrizketa hau eskaintzagatik eta mila esker batez ere egiten duzuen funtzioain garrantzitsuaren gatik. Mila esker zuei, eh, hau, ideia hau edo, edo, edo kanpaina hau, ba, edatzeko aukera mm -hmm. emateagatik. Placer bat izan ba, izan da unai, mila esker. Mila esker Pasagaitezen orain udalerrietako albisten berri ematera. Guarteri dagokionez, apirilaren emeretzitik ekainaren zazpira, kolon eta ondesteko minbiziaren inguruko kanpaina hasiko da guarteko osasun ere muan. Data huetan, berroita mar eta bederatzi urte bitarteko gizon eta emakun muguztiak gonbidatuko dira. Osasun ere murretan, aipatutako adinetako lau mila eta bat pertsona identifikatu dira. Denbora tarte horretan gonbidapenik jaso ez bada, gomendagarria da programarekin harremanetan jartzea. Elbide datuak egiaztatzeko, zortzi lau zortzi, lau bi, iru lau, bederatzi sortzi zenbakira deituz. Olzako zendeari dagokionez, bertako udala osasun mentalaren kontsultari babesa, tolen, kamerunen, deitzen den proiektua babesten ari da. Horren inguruan, gaur goizean, amaiketan, itzaldi virtual bat egin delarik. Itzaldi horren helburua, kamerungo lurralde horretan osasun mentalaren egoeraren inguruko sentsibilizazioa izan da. Iruñari dagokionez, udalak Iruñan lan egiten duten entitateei iruereun eta berrogei mila euroko diru laguntzak emateko deialdia egin du. Gizarte ekintzako proiektuak egin ditzaten, desgaitasun, mendekotasun eta gizarteratze arloetan. Edizio honetan, euneko amazazpigo mabian ditu da aurrekontuetan laguntzen guztizko kopurua, 2000 eta hogei garren urtearekin alderatuta. Bestalde, udalaketan afarroako antzerki eskolaz, gaztelania zein euskarazko aurrendako antzerki testuen hogeita margarren lehiaketarako deia egin dute, Guztaiaren bian amaituko da epea eta jatorrizko eta argitaratu gabeko testuak aurkezteko. Zeinak ezin bai dira ez beste lehiaketetan sarituak izan, ez zein taldeek taularatuak ere izan. Horretaz aparte, maiatzaren amarrean amaituko da epea 2008-2008 bat ikasturterako guraso elkarte eta guraso elkarteen Federazioei zuzendutako laguntza deialdireko eskaerak aurkezteko. Deialdiak iaz gurasoen elkarten lau federazio eta hogeita zazpi guraso elkarte lagundu zituen. Eta lauro goi mila euroz ornituta dago. Gainera, udalak konpondu egingo ditu herriberrik kaleko aparkalekura sartzeko eta handik irteteko kasetoien ezetasunak eta argiztapenei erantzitako hormetako irabazketak. Berrogeita zazpi mila euro baino gehiago inbertitu dira azken bilabeteetan egin diren lanen lehen fasean. Azkenik, Ingurumen Hezkuntzako Museoak biomaratoiarekin bat egin zuen, eta tailer bat egin zuen hilaren lehenengo egunean, guaztunek utzitako arrastoak ezagutzeko helburuarekin. Biomaratoiaren helburua da, iruñeko eta eskualdeko izaki bizidunak argazkiekin eta audioekin erregistratzea. Haien biodibertsitatea ezagutzeko helburuarekin. Kaixo iza, egunon, zer moduz? Kaixo egunon, esan da. Bai, bueno, azteko mila ez zure denbora eta elkarrizketa hau eskaintza hori ezer baino lehen. Mila eskertu da. Eta zera, elkarrizketaren zergatia zera da. E, eskualdeko irigarraioko e, langile batek jaso duen, jasan duen e, azkenengo erasoa. Eta horren ondorioz egin den e, enpresa horretako langileen egoeraren salaketa, ezta? Beraz, eh hasi baino lekin, hasi baino lehen jakin nahiko nuke e, eh, azkenengo kasu honetan zer gertatu zen, zer motako erasoa izan zen. Bai, bueno, hemen erasoa bat egon zen eh, gidari bati, emakumea den eh, gidari bati martxoaren 22ko gauan, eh azkeneko zerbitzuan gauez izan zen, eta gizon bat e, izan zen igozena eta egidariaren gana urbildu zena, zena eta konotazio seksualekin e, eraso bat aurrera eraman zuena. Mm -hmm. Orduan, e, bueno, hau ez da lehenengo aldia gertatzen dena, zori txarrez e, askotan gertatu izan da. Eta hemen bai salatu izan dena langileen aldetik eta enpresaren e, batzordetik e, zehazki, protokoloek ez dutela funtzionatzen eta enpresak ez duela jaramonik ere egiten e, olako gauza gertatu ondoren hartu barreko mm. erabakuekin. Horren inguruan galdetu nahi nizun e, e, izai esan duzun bezala, ez da horrelako e, zerbait gertatzen den lehenengo aldia, ezta. E, azkenengo kasua izan da, e, eta honen ondorioz e, salatzen duzu langileek langilek, TCC-ko langilek bizi duten egoera. Egoera hori zein da? Bueno, egoera hori da, e, hemen e, lan arriskuen prebentziorako neurriak ez direla behar bezala hartzen. Hau, e, bueno, tezatzen gertatzen da, baina enpresa askotan ere gertatzen da. E, langilek eskatzen duten gauza bakarra da, e, segurtasun bermeekin lan egitea eta beldurrik ez pasatzea. E, gidariek e, arriskuak eduki ditzakete, erabiltzaile asko dira egunean zehar e, autobusetara igotzen direnak, eta horan protokoloek aktibatuta egon behar dute, preste dute eta funtzionatu behar dute. Em, eraso hontan gertatu zena eta beste askotan gertatu izan dena da e, formalki e, protokolo bat e, formalizatu baldin badago edo egina baldin badago ere egituratua dago, honek ez du funtzionatzen. Eta honen aurrean gertatzen dena egoera honekin, e, bueno, hau bezalako egoerekin da langileak berak hartu behar dituela erabakiak eraso horren aurrean e, nola erantzuteko. E, badago botoi bat, e, izu botoia edo bueno, boton del paniko deiturikoa eta horrek berez aktibatu beharko luke protokoloa, baina protokoloak beti e, nonbait utxe egiten du. Eta egora honetan bezala beste askotan e, langileak berak egin behar izan du duena, ba, izan duena erasorretatik e, irteteko. Orduan e, asko izan dira langile batzordeak egindako salaketak e, enpresaren aurrean, baina aurriak ez dira hartzen. Eta honen atzean egon daitekena da, eta guk hau, e, salatzen dugu hemen, baina beste zerbitzu publikoetan ere bai, e, zerbitzu publiko bat enpresa pribatuaren eskuetan uzten denean, negozio esparru bihurtzen da eta ordan hor or, bilatzen dena etekin ekonomikoa da. Eta e, enpresa pribatuen eskuetan geratzean galtzaile dira erabiltzaileak, baina langileak ere bai hemen ikusten dugun bezala. Langileen eskubideak arriskoan egoten dira batzutan eta beste batzutan eskubideak urratuak izaten dira zuzenean. Eta zera, kontatzen didazu negoera hau, gertatzen da? orain bueno, txertan ezan didazu, privatizatu zenetik azitzela gian, ez da, horrek erlazioa duela zuen ustez? Bai, gertatu, osea, historikoki gertatu izan da eta gertatuko da honekola jarraitzen duen bitartean. E, badaude adibide garbiak eta neurri garbiak, neurri zehatzak eskatu dituzte langileek esaterako, gidarri manparak e, jartzea. E, hau, reklamazio historiko bat izan da, baina beti enpresak, ba, hitzakiak edo arrazoiak e, bilatu ditu e, manpararik ez jartzeko. E, hau, lanarrizkoen prebentziorako neurri ezinbesteko bat zen, eta ez dituzte inoiz jarri COVID-a iritsi arteko COVID-e meretziaren pandemiarekin e, ez, e, ez zen, manparaue jartzea, e, lege zola agintzen zelako, eta zerbitzua aurrera eramateko ez zelako manparaue jartzea, eta orduan bai, enpresak jarri ditu manparak, Berehala gainera. Orduan hemen ikusten da, ba, ze, ze diferentzia dagoen, ez? Zeran gilen eskubideen bermeak... E, e bueno, or, mantentzeko edo edukitzeko bermeagoak edukitzeko neurriak baldin badira ez dago presari, baina e, ba, dago presa bat edo bueno, ez dago inongo aitzakiarik baldin eta legez e, inposatzen baldin bada, ez. Uhum. Esan dira izai, eh, azkenengo eraso honen kasuan langilea bera eh, izan zela bere konponbidea bilatu izan zuena, ez da? Protokoloak ez zuela nola baita funtzionatu. E, aurretik gertatutako eraso kasuetan ere egoera berdina izan da protokoloek ez funtzionatu eta langilea bera izan behar da e, konponbidea bilatzen duena. E, bai, hau gertatu izan da. E, kontua da hemen, e plantilla falta dago eh, uh -huh. olako egoera baten aurrean eh, ondo erantzuteko edo denboran erantzuteko, klaro hemen eh, klabea da eh, denbora. Eraso baten aurrean eh, zinbestekoa da autobusa geolokalizatua egotea, baina lehenengo gauza da eh, inspektoreak eh, ardura hau daukana e, eh, aurrean egotea egoitzan eta ikustean norbaitek e, eh, arrisku botoia edo iztu botoia sakatu duela. Oh baina e, inspektore honek beste lan batzu ditu, baita ere ez dago etengabe e, pantailari begira. Eta orduan gertatzen dena da, ba, ba hor e, disfuntzia daudela eta protokoloa aktibatzen da, baina ez da, ez da bere erantzuten. Erantzuten da, baina igual gerora eta ja beharrezkoa ez denean. Orduan e, gau ez edo festagunetan inspektore bakarra egoten da eta eta ez da ez da nahikoa. Eh egoera batzuei aurre egiteko. Beraz, honen aurrean izaiz zer da zehatzmeatz aldarrikatzen dena? Bueno, aldarrikatzen dena da, e, enpresak e, seriotan hartzea e, lan arrixkuguak eta erantzutea behar bezala. E, ez luke zinbestekoa izan behar lege baten inpozizioa langileen eskubideak e, bermatzeko eta hemen ikusten ari gara ez direla ari errespetatzen langileak eskatzen ari direna oso, oso da. Lanera joatea e, ziurtasun sentsazioarekin eta ziurtasun edo segurtasun bermeekin. Beldurrik ez pasatzea eta jakitea zerbait gertatuz gero, ba, erantzun bat egon dela. Protokoloa badago, ba, funtzionatzea eta olako erasoen aurrean e, ba, sistematizazio bat egotea eta ez izatea langilea bera aurregin barriona e, olako eraso batik. Eta zein egoeratan dago momentu honetan aldarrik hau? Goiz, soluzio bat ematea espero duzue edo nola ikusten duzue? Ba, e, bueno, langileen aldetik, enpresa bat zordaren aldetik, aldarrik apena konstantea dira, elkarretaratzak egin dira, bilerak ere eskatu dira, eman komunitateko presidentearekin, oraindik e, ez da erantzunik egon, eta guk nahi duguna da, e, enpresatik aratago baita ere, erantzule politikoek e, ba, erantzun bat ematea, eta guzeriotan e, hartzea, zerbitzu publiko bat denean, e, noski. Zera izai, oren dizut, e, egoera nola prekario hau, e, zuen sektore honeta, honetakoa da esklusiboki, edo egoera orokortua da beste sektore batzuetan ere. E, segurtasun neurrien falta, uh -huh. e, esan zerbait orokortua dela, eta orokortua batez ere e, privatizatu diren e, zerbitzu publikoetan. E, langileak ikusi da azken urte honetan, e, covid 19 -e meretziarekin zer egin behar izan duten, enpresa askotan esaterako langileak berak izan dira e, gelditu dutenak produkzioa edo gelditu dutenak e, la, lana zuzenean e, enpresak ez zituelako ematen e, beharrezkoak ziren e, erramintak e, arriskuei edo bueno, kontu, osea, asuntontan, espezifikoki e, osasun arazo batzen, baina edozein arriskuren aurrean ere enpresak ez duen ez azkenean langileak dira euren paroekin edo behartu dituztenak enpresak e, neurri hauek hartzera. Ordan e, aularria da, ose, enpresak e, berez, e, bere funtzioetan e, badauka e, bete beharra, langileen e, eskubideak eta segurtasuna behar matzarena. Eta hori langileen ardurapean geratzea, ba, ba oso oso arriskutsua da eta prekarizazioa hondira darama. eta horrela gertatzen dira gertatzen diren e, lan istripu guztiak, horregatik daukagu e, mortalitate tasa altu hau eta guzti hau, ba, bueno, ba sistemaren e, arazo badela esango nuke. Sektore desberdinen artean batasuna aldago enpresen privatizazioaren ondorioz jasaten ari diren eskubide murrizketen inguruan. Ba, esango nuke, e, pixkanaka kontzientzia hori esnatzen ari dela eta urte hau klabea izan dela horretarako. E, ikusi dugu, mm, zer gertatzen den e, sistema honek e, privatizatzen dituenean zerbitzu publikoak eta enpresa pribatuen eskuetan geratzen direnean, espekulazio edo etekin ekonomikoa e, bilatzen denean, bai erabiltzaileen eta bai langileen e, eskubideak urratuta ikusten dira. Orduan, honek pixkanaka nik uste dut kontzientzia e, sortu duela eta sortzen ari dela e, ikusi dugu adibidez e, zaintza esparruan ze, ze mobilizazio egin e, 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 diren eta egiten ari diren eta e, ikusi da zer gertatzen den langile hauen zat, baina baita erabila erabiltzailean zat, enpresa privatuak direnean zaintza bezalako horren esparru e, funtsezkoa enpresa privatuak eramaten dutenean. Aipatu duzu izai, enpresen privatizazioak gehienetan eh, langileen eskubiden murrizketa suposatzen duela. Privatizazio tendentzia horren aurrean, zer egin daiteke? Bueno, ba, privatizazio eh, tendentzia hau, eh, aipatzen nuen bezala, sistemikoa da. Ose, oso ondo integratzen da sistema kapitalista eta neoliberalean. Orduan, beharrezkoa da, e, eh, langile klase kontzientzia eta eh, eta mobilizazioa ezinbestekoa da. Bestela, inertzia honek eramaten gaitu, ba, geroz eta ulergarriagoa egitea, e, aipatzen den kolaborazio publiko-pribatu hori e, modu oberena dela e, e, kudeak eta aurrera eramateko ez. Eta ezinbestekoa da langileriaren mobilizazioa, kontzientzia eta politikoak presionatzea ba, e, tendentzia honekin e, bukatzeko e, aldarrikapenak garbiak dira e, sindika, gure sindikatutik elatik e, argita garbi edozein privatizazioetan edo edozein esternalizazioetan e, garbi daukagu. Hau, ezin, da, ezin da aurrera araman, edo e, zaitasuna jarriko ditu aldugun neurrian e, privatizazio hauek e, aurrera amateko. Enpresa privatuan aldetik, babesik ez dagoela, e, esan didazu. E, babes politikoa, sektore honen egoeraren inguruan ba aldago, Bueno, ipatzen nuen bestela, bilerak eskatu dira, komunikatzeko e, zein den egoera, eta, eta ez, ez da erantzunik egon. Hemen e, arduradun politikoek e, aipatzen dutena da, edo haien argumentoa da, kudeak eta ez dela haien ez da publikoa. Orduan, badago e, hemen eta enpresa pribatuetan ere gertatzen da, e, estrategikoak diren e, enpresak, pribatuak dira, baina diru laguntza publiko asko jasotzen dute ba, esparru, bueno, esparbitzu publiko hau privatizatuak izan direnak baita ere e, sistema publikoak sostengatzen ditu. Baina kudeak eta pribatua denez, e, autoritateen gana jotzen dugunean edo e, talde parlamentariotera jotzen dugunean, ez dute, bueno, ez, ez dugu guk ez terrarin, zer eskubideak ez daude gure gure esku, eh, enpresa pribatuaren esku Eta izai, ja bukatzeko, eh, elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkenengo partean, E, aukera e, ematen diegu mezu libre bat e, airera nolabait botatzeko edo ikuslek e, esan nahi duen horientzuteko beraz hemen daukazu zure aukera. Vale, bueno, ba, erantzun elantzun kiston da, esaldi bakarra aukeratzea, baina eta bakarrik no... esaldi bat izan behar. <laughs> vale, gai bat, ez? bueno, ezant. bai, e, bai elkarrizketa hau e, eh horietezzeren eh inguruan e, izan denez eta uste dudan ez zerbait e, estrategikoa dena da e, privatizazioak e, kaltetzen gaitu e, izarte bezala ez da e, irtenbide bat inorentzat, bakarrik enpresa buruentzat e, aberastasun iturri bat e, sortzen delako zerbitzu publikoa. Orduan, e, garrantzitsua iruditzen zait hemendik e, aukera bat probetxatzea eta esatea denon ardura dela e, zerbitzu publikoak publiko izaten jarraitzea eta e, denok kaltetuko gaitu duela e, sistema honek aurrera jarraitzen baldin badu eta enpresa gero eta pribatu gehiago baldin badira zerbitzu publikoak kudeatzen dituztena. Ba, izai, plazer bat izan da, bi asker elkarrezketa honen gatik, eta hemendik munduko sorte oberena opa zuen borrokarekin. Mi esker. Mila esker ondo izan, haio? Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hori eta bihar arte. Palacio de Arroztegia esele kompainiaren egitasmoa ez da oraingo afera. Urte batzuk atzera egin beharko genuke salto asmenta hartara itzultzeko. Proiektuak bere arrotu zituen kontrako iritzi eta jarrerak. 2016 an Arroztegia eta Gerozer plataforma sortu zen eta hainbat mobilizazio jendetsu antolatu zituen, ekologiaren, herri borondatearen eta eskualdeko herri nortasunaren eta herri euskal kulturaren kontrako erasotzat hartu izan da, eragingo lituzkeen kalte handiak gogora ekarriz. 2000 eta masiko ekainaren bortzean, proiektuari buruzko horri galeketa egin zen baztanen eta bozkatu zutenen eguneko laro kontra egin zuen. Amarokatek emaitza onartzea eskatu zioten Nafarroko gobernuari. Proiektuak interes turistikoa duela esan zuen Manu Aierdik, eta 2000 eta mazazpiko abenduaren ogeita zazpian, Nafarroko gobernuak binbetiko onartu zuen agaztegia proiektua. Baztan, etxalar eta utzamako udalen alegazioak baztertu ondoren. Baztango batzar nagusiak arbuiatu egin zuen agaztegia proiektua inposizio gutxa zela. Duela egun batzuk, Tex enpresa agaztegiak lurrak mugitzen eta zugaitzak mozten hasi zen. Erritar talde batek obrak geldiaratzi zituen arte, Mugimendu horretatik sortuko da Aroztak herri ekimena. Dagoeneko egunak daramatzana Aroztegiako eremuan akanpaturik obrak gelditzeko asmoarekin. gu berta bildu gara aktivisten bizipenak bildu asmo. E, bueno, lehenik eta behin e, obra gelditzeko, e, gure, gure lurran defentsan, argi erakusteko obra hauek ez dutela intzin segituko, eta baita ere torkizunean e, dituzten edo planteatu nahi dituzten e, pro, olako makroproiektu suntsitzaileak e, onartzen ez ditugula erakusteko. Mauritik eto hori naiz onera, bo, arazoina hainitzen gatik, bat, bat mengo proiektuaren aurka aritzeko, eta horako proiektua ez da normala bastango toki batean egitea, gainera norrentzat egina da, da dirudu, eta hola, gainera jakinez klima arazoak izango direla, eta hola, ez dut ulertzen nola segitzen aldiren horako proiektuak egiten, eta uh, austen uh, oianak eta bideak eta errekak eta hola, beraz hori sustengua sustengu aikartzeko edo hemengo jendearekin bat egiteko. Bueno, ni zubitakoa naiz, malerrekatik heldu naiz. Eta ondoko baiaratik torri gara pixko bastandarrari apoiatzera, borroka hontan. Azkenin landa ere mua da, gure baiara ere oso antzekoa da, bastan bezala eta errealitate bastante antzekoa eta ikusten dugu nola haiden pues, landa ere mua turistifikatzen, eta oso importantia da ne pues, naturak ematen diguna eta gure inguruko baliabidik ematen digutena ez, txiki hoieri eta txiki hoietako bizi moduari, sentitzen dut beharra e, defenditzeko, gure lur defenditzeko, eta modu baten horregatik, pues, emateko eta borrokatzeko alden guztian. Ba, ni legauzkoa naiz eta torri naiz, ba, nire herri esiatzen edo lakoz, Eta, ba, besteko, zeinagoa doz, ez proiektuenekin, ez erabakitako gauza honitzekin. Ba, honi ariskunetik nator, eta, eta, bueno, pues, azkenean, e, proiektu hau oso oso larria iruditzen zait, eta lako ekintzekin pues, ikusi dut beharra pues, aldu moduan pues, parte, parte hartzea. Ustez, pues, hemen inguruan bizi garenok, pues, ez badugu pizket aldarrikatzen eta pizket fuerte egiten, pues, pues, ez genuke igual lortuko gaur arte lortu duguna. Hortziraletik nago hemen, eta bueno, bizipena ederra, Tentsio momentuak izan badire ere, ederra izan da e, elkartu garenen artean sortu den indarra, eta baita bueno, Euskal, Herri, Euskal Herri maian ere sentitzen den babesa, bai bertan gau denen partetik, eta baita kanpotik lanian nahi diren guzien gatik, ere. Uh, bizipen biziki honak sozial aldetik, gero hemen egiten duguna da langilearen uh, langileak uh, engana edo langileen gana joaitea haien blokeatzeko edo justu obrak gelditzeko gelditzeko ba ute ordena obrak gelditzeko hurbiltzen girenean beraz segiduan gelditzen dute eta gero bizipen aldetik hala jendea ezagutu euskari guztitik jende biziki ona giroa eta eta hola kontaktuak egin gainera konfinamendu da pasa ondoren eta hola plaseri egiten du jendea ezagutzea eta beraz so, aurkatzen dut guztieri etortzea bai egun hoietan bueno oso gustora jendea ikusi dut motivatua da goguakin, kontra iteko, eta arritu egia esan, e, jasotzen ari garen babesakin hemen kanpadatik eta ikusten dut ere inguru guzitatik heldu garela, hau ikusten da ez dela, ez dela bastandarren afera bakarrik edo malerrekakua edo landa ere muna, baizik eta honek denari afektatzen diola eta nafarro osua, eta ikusten da jendia bazter guzitatik heldu dela, Eta arraskonten alde hortatik, eta pues, gustora, jende desberdinakin eta esperientzia bikaina. Ba, bizipenak, hau nintz eta atlas ezberdinek. Batzuten tensio momentuek, bertzetan lasaitasunek, lagunekin irri betzu ba, bertzetan makine gelditzen, ez dakit, kristongora berak egerteko. Eta nahiko nekatu, baina, bueno, hemen segitzen dugu, gogozta indarrekin. Ba, gero erri ere dago, bitan banatu dago, batzuk alde bertzea kontra, eta deus, maten du bandua aukeratu barrela. Nik aspalditik gabe nuen erautua, eta hortan, egurra. Bueno, ni guti, zertan zegoen nahi zola igual atzalde pasa, bi egunez, eta ja bai etorri nintzen e, gaua pastera, eta, eta bueno, pues, gure, gure inguruan eta pues, pues laguntasun handia, e, implikazioa ikusten dugu ere bai jendearen artean, Igual ere bai pizket ikusten da ingurukoak ere bai motibatzen hasi direla erronka honekin eta eta bueno, eta gustora eh pues hori, borrokanekin. E, bai, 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 etortzen dire, hola taldeak eta e, edo, pues, laguntzen dute beste modu baten, igual janaria ekartzen, edo pues, emendik bizket laguntasuna adierazten, eta eta nik uste gero eta gehiago ari direla igual implikatzen, pues, porque igual mediotan eta gehiago agertzen da, eta gero eta, eta, eta igual ikusgarriagoa da, ez, afera. Bo, ni gaur e, orain gaki naiz etxera. Deskantzatzera itzultzeko asmoekin bai. Uh, noiz arte ni biak arte, baina gero igandean berriz etortzeko eta berriz uh, laneko, lanean ez nahizelarik etorriko naiz eta beste da eta aholkatzen dut egu etortzeko ere. Bueno, gaur ja batxut egun batzuk eta gaur retirada inen dut, minua gero behar den nintorko naiz berriz, gogotxu. E, aldutena, justukinari bakantzetan arpatu eta, beraz bo, zentzu hortan, ez dakit, nahiko interesgarriak edo izaten. Eta aldutena, kusko da, noiz arte luzetuko den, eta azken eraino. Ezin dugu olakorik onartu. Proiektu txikitzaile hau bai alabai gelditu behar dugu. Amaika aldi zerran dugu, eta behar den guztietan errepikatuko dugu. Aroztegia, geldituko dugu! Aroztegia, geldituko dugu! Aroztegia, geldituko dugu! Aroztegia, geldituko dugu. Aroztegia, geldituko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroco Gobernua.